Zein garrantzitsua den ñabarduretan arreta jartzea. Ez da gauza bera besteek zure ahotsa entzutea edo zu adi entzutea, zu ikustea edo zuri begiratzea. Izan ere, bizitzan garrantzitsuena ez da zerbaiten parte izatea, konprometitzea baizik. Rural Kutxako banka pribatuan ñabardurak bereizten ditugu hitz bakoitzaren atzean. Ez baita gauza bera agintzea eta betetzea. Horrelakoa da gure banka pribatua, esaneko banka.